Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Diren guztien egile eta gidari zeran jainkoa. Begira ezaiguzu eta emaiguzu bihotz guztiz zu serbitzatzea. Zure errukiaren ondasunak suma ditzagun. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Korintotarrei, senideok, oroitarazten dizuet, Neronek erakutsi nizuen evangelioa, eta zuek hartu zenutena. Harengan sendoki oinarrituak zaudete, eta harek salbatzen zaituzte. Nik erakutsi bezala eusten badiozue, bestela alperrik sinistuko zenuten. Hau zen, nik hartu bezala, Neronek zuei lehendabizitik emandakoa. Kristo gure pekatuengatik hil zela, liburu santuak esan bezala, obiratua izan zela eta 3. egunean piztu, liburu santuak esan bezala, Pedrori agertu zitzaiola, eta gero 12, gero 500 eta gehiago senideei batera agertu zitzaien, haietatik gehienak bizi dira oraindik, eta besteak hil ziren. Gero Santiagori agertu zitzaion, gero apostolu guztiei. Azkenik, xaspiki bati bezala, agertu zitzaidan ere. Apostoluetan txikiena bainaiz ni, apostolu izenik ere merezi ez dudana. Jangoikoaren elizaren aurka ibilia naizetan. Baina jangoikoaren graziaz naizen hau, eta haren grazia ez da alperrikakoa izan nigan. Haiek guztiek baino lan gehiago egin bai dut. Ez ordeanik, jangoikoaren graziak baizik nerekin. Horrela bada, bai haiek eta bainik hau hotz egiten dugu. Eta zuek hori sinisten duzuen. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa. Eskerrak jaunari ona baita. Eskerrak jaunari ona baita. Eskerrak jaunari ona baita, haren maitasuna betikoa baita. Eskerrak jaunari ona baita. Israel etxeak hau esan bezan, haren maitasuna betikoa. Eskerrak jaunari ona baita. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, farisear batek berarekin bazkaltzera joateko eskatzen zion Jesusi. Sartu zen Jesus fariseararen etxean eta mailan jarri zen. Hontan, herrian zen emakume pekatari batek fariseararen etxean bazkaltzen zela jakin zuenean, hartu zuen gantzu usai gozodunez betetako ontzi eder bat eta Jesusen atzean jarririk malkoz bustitzen zizkion oinak. Eta bere buruko ilea datxez xukatzen, eta musuka hasi zitzaion, eta usai gozoz gantzutzen. Bazkaltzera deitu zuen farisearrak, hau ikusirik, honela zioen bere barruan. Profeta balitz, jakin behar luke honek, nor eta nolakoa den, ukitzen ari zaion emakume hori, pekataria baita. Baina Jesusek esan zion, Simon, badut zerbait zuri esateko. Eta harek esazu, maisu. Jesusek esan zion, diru aurreratzaile batek 2 zordun zituen, batak 500 denario zor zizkion, eta besteak 50. Ez zeukaten nondik ordaindurik, eta barkatu egin zien biei. Bi hauetan zeinek maiteko du gehien, eta Simonek gehien barkatu zaionak nik uste. Jesusek ondo erabaki,
Eta emakumearen gana itzulirik honela esan zion Simoni, ikusten alduzu emakume hau, zuenean sartu naiz eta ez didazu oinetarako urik eman. Honek berriz malkoz guzti itoinak eta bere hilez lehortu. Ez didazu laztanik eman, hau berriz sartu ezkeroztik etengabe oinak laztantzen ari zait. Ez didazu burua olioz gantzutu, honek berriz usai gozoz gantzutu dizkitoinak. Honela diozut beraz, asko maite izan du, eta barkatu ere, eta nik asko barkatzen zaio. Eta gutxi barkatzen zaionak, maitatu ere gutxi maitatzen du. Eta emakumeari esan zion, barkatuak dituzu pekatuak. Jesusekin mailan zeudenak, beren artean esaten ari ziren. Zein dugu ordea, pekatuak ere barkatzen dituen hau. Jesusek berriz, honela esan zion emakumeari, zure sinismenak salbatu zaitu, zoaz bakean. Jaunak esana. Eskerrak zure jauna. Ikusten dugu, beste askotan bezala, Jesusek halako borondatea zuela denekin egotekoa. Hau da, etzen bakarra, batzuekin bai eta besteekin ez egoten. Egia da gehiago edo evangelioak irakurtzen ditugularik, gehiago ikusten dugula pekatarien etxetan, behartsuen etxetan, bazterturik zeuden pertsonen etxeetan. Baina gaurkoan farisear baten etxera joan zen Jesus bazkaltzera. Horregatik, ohartzen gera, Jesusek ez zuela farisearren kontrako esan genezake gorrotorik edo haiei kalte egiteko inongo asmorik. Baizik eta batzutan nola esateko oso modu zuzenean eta zorrotzean hitz egiten bazien haien mesederako izaten zen. Haiek modu hortan ulertzeko moduan hitz egiten zien Jesusek. Nola bakie, ohartzen zelako behar zutela hitz egiteko modu zuzen eta zorrotz hori. Baina ez haiei kalte egin nahi zielako, mesede egin nahi zielako baizik. Horregatik ikusten dugu, gaurko evangelio honetan, farisear horrek gonbidatu eta berehala bere etxera joan zela bazkaltzera. Baina hortan azaldu zen emakume pekatari bat. Edo behintzat gizarteak emakume pekataritzat zuen norbait. Eta emakume horrek halako harrera bikaina egin zion. Garaiaitan oso importantea zen, gaur egun ere zenbait tokitan hala da, hankak garbitzeko ura ematea pertsonari. Bideetan, hautse edo lokatzan eta sandaliakin ibiliz hankak zikin-zikinak aiatzen ziren beti oinez batetik bestera eta ezinbestekoa edo behintzat oso harrera ona egiteko modua horixe zen. Oinak garbitzeko zerbait eskaintzea. Eta emakume horrek, usten dugu bere begietako malkoz eta garbitu zituela. Eta eraman zuela perfumeren bat. Eta gauza garestia da, esan genezake, Jesusi eskaintzeko bihotzetik. Halako harrera ona egin nahi ziolako Jesusi. Bitartean fariseoak, ohartzen gera, haiek bazutela halako joera, besteak baino hobeak zirela pentsatzeko. Haiek uste zuten besteen gainetikan zeudela, orduan emakume hura ikusita, bere barnean pentsatzen zuena zen, benetako profeta izan balitz, jakingo luke, ze pertsona klase den hau, eta helioke utziko oinak garbitzen. Hoxe farisear horrek buruan zerabilkiena, baino ez zuen ezer esan. Jesusek jakinda nola pentsatzen zuen, esan zion, nork maitatzen du gehiago barkatzen zaionak edo gutxiago barkatzen zaionak. Eta esaten dio bai, gehiago barkatzen zaionak, seguru asko gehiago maiteko du. Hauxe da kasua. Eta Jesusek esaten dio, zure etxera jatu naiz, eta ez didazu hor pixka bat ere eman hankak garbitzeko. Emakume honek bere malkoz garbitu dizkit hankak. Eta zu, ez zera etorri, besarkada bat edo saludo bat egitera, eta emakume hau ordea hasieratik hortxe dauket. Horregatik, esaten dio, emakume honi barkatu zaio bai, bere pekatu asko edo egingo zituen,
baino asko maite du ere bai, eta horrek asko balio du Jaungoikoaren begietan. Aldiz, Parisiarrak ere izango zituen bere pekatuak, baino bere konsiderazioa beste baino hobea zela, edo birtute gehiago zituela, eta Jesusek ez du ezer esaten birtutearen kontra, baina ez du halako harrokeririk, halako sodarriarik izatea nahi, edo besteak seinalatu, besteak baztertu, holako jarrerarik Jesusek ez du nahi. Eskatzen diogu bada, bere evangelioa irakurtzeak eman dezegula guri ere argitasuna. Batez ere, ohar gaitezen, Jaungoikoaren arrukia zenbaterainokoa den. Bekatu egiten degunean barkatzen digu, baina baita ere ongi egiten degunean berari eskerrak eman behar dizkiogu. Bere argia eta San Pablok zioen bezala bere grazia baita gu aurrera eramaten gaituena. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan, bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun Jaunari. Arren eskatzen dizugu Jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestauzena Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan, eska dezaiogun Jaunari. Arren eskatzen dizugu Jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Entzun bihotzonez Jauna gure eskariak, eta onartu zure zerbitzarion eskaintza. Gutako bakoitzak zure izena goresteko eskaintzen duen hau, izan dadila gizon emakume guztien salbamenerako Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Datu espirituarekin. gora bihotzak, Jauna dauzkagu. eskerra Jaungoiko gure Jaunari. Egokia eta zuzen. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko guztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri behitza handiago zen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen deguna. Santu, santu, santua, ina guztien jainko Jauna. Zerura, beterik dauzka, zure izkira, zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei
eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hileta piztu zera la jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztio betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeretan zerana, santua izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruak bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunotako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zordunak irakatzen diogun ezkero, eta ez duten taldera eraman gainan atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure adezuaren ezat, zure hausketa gitarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zukentzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko bekatua, emai duzu partea. Una hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunan ez nahi zinor zure etxean sartzeko, baina esastuz bat eta zelatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Jauna, jabe dadila doain zerutaren indarra, gure gorputzaz eta harimaz. Gure bizitzan indar hori izan dadin nagusi, eta ez gure nahia, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta ohar bat, datorren larun batean, atxaudeko zazpitaritako mezetan, betiko mezetan gehian, kontutan izango dugu bereziki, den berri den Miki Palestena. El sábado, en la misa de la tarde, en la misa de víspera, a las 7:30 de la tarde, haremos misa funeral por Miki Palestena. Jauna zuekin, Eta zure espiritualekin. bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jaunkoari.